Arratsaldeon, Libe. Libe, Plaza Laka. Baserritara, Lekitiarra eta 89 urte. Bai. Lehendabiziko galdera, Libe. Zuk esan berri duzu, zureza lehen sektorean aritzea eta baserritara izatea, lurra, bizipoza eta elkarlanean aritzea izan dela, ez? Beraz, eta galdera hoxe da, beraz, baserritara izatea ez da soilik ofizio edo lanbide bat zuretzako? Ez dut uste nutzako, Nitzako da berezko gauza bat datorrena eta gustora itxen duzun gauzi, beti ez da genik satisfazio handiz emoten dau eta niri posa moten dozte. Edo zer gauza, edo zer biharri itxeko bardin izenaz, kapaz izenaz. Baina baserriko lurre itxi ezin dut. Gaurde egune, goizietan behona bajatzen eskatuari emoten, eta nik buelti derrigorren bihatu mentxe, buelta Baratzara. Hon ez dagote gauza hondirik, ez dago, eta gero kibizek horre leku asko atrapetan dabe, da hortu betxikize beste hortu hondize ez dugu erabiltzen, ganera hau landa edo lehu edo dago, baina are bestietie altatzeko daukenak, eta ez, arek ez. Baina hemen gustora eta pasetan dute pori ganera errez. Beti bedarrak entzen, edo oin edori beste edo zer gauza. Eta elkarlanean beti bilizera, ez? Ene sindikatuan bazkidea zara, eta beti ez, elkarlanean ibiz. Hori beti azpimarra egiten duzu, ez? Elkarlan hori, ez? Bai dut etxen. Lehenengo gizona eta bizok hasi ginen, eta gero gizona beti ganaduaz da gizonezko papier gehiago, goldi edo tratoraz edo bestie, eta batzarretara beti gero neu juten itzen, bera batzutan bai, baina gehiagenie neu. Eta talo ginen da jun biergen duen bai, neu juten itzen lagunekin. Langitera. Esaten da leku guztietara. Manifestazioetara bai. Hori entzun izun bai, ibilizera Madriden, eta ez, toki askotan ibilizera Madriden. Bai, eta esne bizek eukien duzen guk, esne bizeko landesak. Eta jute ginen plazara bai, plazara kantinek eta bizikletan. Gero bai, gero karru beuki genuen karrotxu bat, eta gero kotxiaz. Plazara ostera eguneroko gustoko gauzi izetezan. Hemen, Lekition errepartoa bizikletaz egiten zenuten? Bai. Izten eban bizikleti leku baten, da kantin bi hortxe argazkizeme badago, kantin bi eta Hartu da? kapaso bi eta parrailan beste bat. Beti egotezan patatapor bat, arrautza batzuk, esnie, porrue edo edo zer egoten zan. Eta gudan tomati eta ongo ez de tomate esan eitzen, izan jaten hainbeste, baina gaur egunin bai. Eskerrik asko, Libe, aurreneko galderari enaztutearen.